Kaixo artista, zelan zoazte oposaketekin. Gaur metodologiaren inguruan, ikaskuntza kooperatiboaren inguruan hitz egingo dizuet. Hau da, ikaskuntza aktiboa bultzatzen duen metodologia baten inguruan. Kurrikulumean, proiektuen bidezko ikaskuntza eta hori jakintza egoerena proposatzen da, ikaskuntza aktibo gisa, non gertara pizgarri dagoen, eta hortik aurrera egoera errealak proposatzen diren, eta badirudi asko aldatu dela, baina dekretu berrian aldaketa txiki batzuk daude. Hori bai, nola antolatu egunerokotasuneko ekintzak eta nik behintzat, azkenengo urteetan erabili izan dudan metodologia hau zera. Orduan, nire esperientziatik partekatu nahi dizuet. Ena izan beste komplikatuko, bideoa ez da oso luzea izango. Horretarako ikastaroren bat agian egingo duzu edo unibertsitatean ikasi duzue. Nik gainetik azalduko dizuet eta erabilgarri egiten zaizue. Ados? Lehenengo eta behin ikaskuntza kooperatiboa ikusten duzuenean, laukoteak ikusten dira edo boskoteak. Nola denon artean zehosor lortzen dugun. Horrek esan nahi du, ez dela taldean egindako lana, bakoitzak bere atala egin, edo talde lana bakoitzak bere atala eta produktu bakarra. Dinot, kontua da danon artean dena lortzen dugula. Horretarako adibideren bat ikusiko dugu, baina ez izatea bideo honetan ikusten den moduan, lau hauek pedalari ekitea eta hau lasai-lasai jaten egotea. Hori ez da. Orduan, zeintzuk dira beraien printzipioak? Interdependentzia positiboa denen artean, parte hartze ekitatiboa, denek beraien partea daukatelako, banakako erantzunkizuna, gero taldeko erantzuna izateko, eta aldibereko elkarreragina. Hau da, etengabe daudela haien artean gauzak partekatzen. Eta horretarako harira noa. Nola antolatu gelak? Gela guztietan egongo dira 6 ume laguntzeko gaitasun handia dutenak. 6 ume euskarari begira maila esanguratsua dutenak. Besteekin hitz egiteko errestasun handiak dituztenak. Horiek aprobetxatu behar ditugu taldeka jartzeko, bakoitza talde batean jartzeko. Ziurra aski, lider positiboak ere izango dira, hau da, gelan eragina handia duten pertsonak izango dira. Gero, kontrakoa zein da, agian barnerakoiak direnak, edo laguntza gehien behar dutenak, hizkuntzarekin agian zailtasun gehiago dutenak, hemen nahasketa bat dago eta ez da zertan justu gauza bat izan behar, baina zuek ikustean nola antolatu. Eta gero bestetik, gainerako ikasleak, ezta? Hau, ondo antolatzen baldin baduzu, laukote hauek, ondo antolatzen baldin badituzu, eginda dago. 6 talde horrela antolatzen badituzue, nik kontutan hartuko dut, gela normal batean 24 ume daudela, baina gian sortea duzu eta 16 ume dituzue. Nik orain arte 26 ume izan ditut. Orain badirudi 17 izango ditudala. Orduan egingo ditut 3 laukote eta boskote bat, ez dakit, ezin dut sinetxe oraindik, dino batez ere zaratari begira, esan nire berdin zaitzen bat ume eta orduan horrela antolatzea. Beraz, kontua da, oinarrizko taldeak antolatzen badira, oinarrizko taldeak desberdinak dira, ez da diseinu honetan jartzen direnak. Oinarrizko taldeak dira, betiko laukoteak ikasturtean zehar, zehozer gertatzekotan edo, adibidez baten bat gaixorik baldin badago, ea nork joango den laguntzera, edo nork deituko dion, edo nork emango dizkion etxerako lanak. Agian nahi duzu taldeak hilabetero aldatuta oinarrizko taldeak berdinak izatea, eta horrela, baina hori, heterogeneoak. Egia da, oinarrizko taldeak berez teorian egonkorrak direla ikasturte osoan. Baina nien naiz horren aldekoa, nik nire esperientzia zuekin partekatzen ari naiz. Gero beste gauza bat talde homogeneoen aldekoa ez naiz, ni talde heterogeneoak. Orduan, gela bakarrik horrela antolatuta, baina ze gertatzen da. Kurtso hasieran, umeekin, zuok, talde kohesioa landu beharko duzuela. Orduan, talde kohesioa lantzeko, hemen, hau da gauza bat Berri Gasteizen emandako ikastaroa, baina dinot. Umeak baldin badaude taldeka egin daiteke lehenengo dinamika kooperatiboa, 1-2 lau dinamika.
dinamika hemen kokatzen da. Hemen dinamika pilo bat daude, ni batez ere zuokin 4-5 dinamika konpartituko ditut. Orduan, bat bilau dinamika. Bat bilau dinamika aproposa izan daiteke kurtso hasieran zuek, zuen umeekin arauak proposatzeko. Orduan, bat, bakoitzak gelan gustura egoteko arau bat pentsatuko du. 2, bata bikotearekin, bestearekin partekatuko ditu. Eta bion artean bat adostuko dute. Biek emandakoa bat adostuko dute. 4, launaka hitz egingo dute. Baina, honek besteei berea esan beharrean bestearena esango du. Esango die, orduan horrela komunikazio aktiboa landuko da, entzute aktiboa eta guzti. Eta ia hortik, 6 arau baterako dira, baina denon artean komentatuko dugu. Ikaskuntza kooperatiboak eskatzen duena da, ikasturte hasieratik ja, umeekin talde kohesioa lantzea eta taldearena zein garrantzitsua den esatea. Beste dinamika bat, metodologia honetan erabiltzen dena, testu partekatua. Laukoteka baldin badaude, testua 4 zatitan sakabanatu da, baina testua denek daukaten testu osoa. Orduan, bakoitzak atal bat irakurriko du, lehenengoa, bigarrena, hirugarrena eta azkenengoa. Lehenengoak irakurri bitartean bestek entzungo dute, atzamarrarekin irakurketa jarraituko dute, gero bigarrenak bere atal irakurriko du, bestek entzungo dute, baina atzamarrarekin ikusiko dute, eta hor ja, elkarrekintza polita osatuko da. Agian akatzen bat baldin badago lagunduko diote, gero ereduak izango dira, eta kontua da, denok batera irakurri beharrean, taldeka egonda askoz interakzio gehiago egongo direla. Nik horregaitik metodologia honetan sinisten dut. Eta ja, bigarren aldiz irakurtzean, lehenengoak bere atala irakurriko du, baina bigarrenaren txanda izan baino lehen, lehenengoak bere hitzez esango du, ze irakurri duen. Pare bat esaldi, 3 esaldi bere hitzez esan da, eta ja amaieran, beste dinamika bat irakurketa partekatuaren barruan sartzen dena. Arkatzak erdira edo folio bilakaria. Horiek hemen agertzen dira, Arkatzak erdira baldin bada, bakoitzak bere kuadernoa dauka. Folio bilakaria baldin bada, denek folio berean parte hartzen dute, zuek aukeratu. Arkatzak erdira dinamikan zer da? Denen artean behin irakurrita, baina gero edozin dinamikatan egin daiteke, denen artean adostea nola hasiko duten laburpena. Lehenengo esaldi. Orduan egongo dira komentatzen, hau eta hau, bazen behin neska bat txano gorria zuena. Baina non bizi zen? Bazen behin neska bat txano gorria duena, amurrion bizi zena. Eta horrela, eta ja ados egonda, batek idatziko du. Gero ja bigarrena, beste esaldi bat, gero, ondoren, eta batek esango du, gero ez, hasteko esango dut, horrela. Eta gainera, aurrekoak idatzitakoa agian haiek zuzenduko dute. Baina kontua da bakoitzak bere kuadernoa duela. Zein da ezberdintasuna folio bilakariarekin? Dana folio berean idazten dela. Orduan hor, irakurketa bat egiteko beste aukera bat hori izan daiteke. Nire kanalean irakurketaren inguruan nahiko txuitz egin dut, dinot, dinamika honek. Eta ia izue, horrela, ikaskuntza kooperatiboa laburbiltzen dizuet. Gero gauza pilo bat esaten dira, gora eta bera, batez ere txokoak egin daitezkela, baina txokoena agian oso konplexua da. Baina hori, txokoena nik adibidez Angry Birdsekin daukat, eta hori, bozera maile bat daukat, ordezkari bat, laguntzailea eta gero volumen kontrolatzailea. Gero hemen dinamika desberdin proposatzen dira talde kohesioa sustatzeko, baina horrela. Eta uste dut horrela laburbildu dizuedala, ez dakit. Saiatuko naiz beste zeo zer erakusten, baina horrela, primeran. Ez dakit zalantzaren bat duzuen, bestela pilo bat luzatzen da bideoa. Zuei erabilgarri egin izana espero dut. Beste bat arte artista, eta aurten, bai!